Bueno, gero itzultzen dira denak, batzuk kartzelatik, beste batzuk esklabotzatik, beste batzuk erbestean egon diralako, eta hemen aurkitzen dute frankismoa, euskararen debekua, eta askatasun eza, eta represioa. Tokatu zitzaien, nolan lehen pertsonan edo oso gertutik zerbait? Bai, tokatu jakien, bai. Bai, azteko, akite bilei oso gatz izen jakien lan bat opetia. Normalea rekomendazion bat behar zendun edo nun lan iteko, da rekomendazion hori frankismoaren lagunek emotea bian, ez? Hori apur bat lortu arte nahiko gatz izan eben, lan egitea. Baina egize da, eta hori beharra dago, nire ditek Santi Alberdiren kasuan adibidez, egon zirela pare bat familia frankiste euren laguntza be emone biela, ez? Ez nahi dut, ideologien edo gainetik hor ezagutzea edo lagun izatea edo kasu batzuetan gailendu izala baite, ez? Ez dut esango beti, baina bai bintzet, hor itxaropen santzuak edo egon ziren, ez?